Oiartzun, 1982. Hau, ez da Oiartzun. Herriko bertsozale talde batek lehenengo bertso astea antolatu zuen. Oiartzun, 2025. Ez gaude Oiartzunen, bada ezpada diot. Bertso asteari buruzko dokumental bat egin dute. Eta gaur, Oiartzungo bertso asteari buruz eta dokumentalari buruz arituko gara. Horretarako elkarrizketatuko ditugu Jose Cruz Ezeiza Kaixka eta Karmele Mitxelena, Oiartzungo bertso astearen bi katebegi. Bertso aste bat baino gehiago izeneko dokumental laburrean, Kaixkaren bizipenak bildu ditu Karmele Mitxelenak. Gaurko programan, Amurrioko finalisten saioa eta Xilabako Baigorriko finala itzinekoa eskainiko dizkizuegu. Hauxe da, Oiartzungo bertso astearen hitzetik hortzera. Begira egon pasa, dugun aste hori, dena elurta izotz, dena negu gorri. Hortik salbatu gira, gaurko sei elogi, loratzeko gogoa, indagen jatorri. Gaina harturik hainbat, tentsio egoskorri. Aupazu plaza xoko, ta atxik baigorri, unat neogez baita alferrik etorri. Unat neogez baita alferrik etorri. Bertso astea eta askoz gehiago dokumental laburra ondu zuen Karmele Mitxelena oiartzuarrak. Urtetan pilatutako argazki-zaharrak digitalizatzen hasi zen eta Jose Cruz Ezeiza Kaixkak lagundu zion. Lan horietan ari zirela egin zuten dokumentala. Oiartzungo bertso astea urtetan aste bat baino gehiago izan zelako. Karmele eta Kaixka, zenbat bertso sartzen dira bertso aste baten? Ez dut behinek kontatu izan du, baino zu pentsatu, hasten ginela, gaztian jaialdi jakin, 6-8 bat bertsolari etortzen zian, eta ordu pare bat, haik bertsotan, geho, baita ere bertsua dia, bertso idatzilean txapelketare egiten zen urteero, hane bertso pila bat, eta geho, jaialdi nagusiakin bukatzen genuen, eta hane 8 bertsolari etortzen zian, beste 2 ordun, eta sagardoteitan egiten genunin, baduri zenen, eta oitan egiten genunin, hane, ez dut behinek kontatu izan du, baina asko, bertso asko. Beraz, batzuk bai, bertso aste bat, baina askoz gehiago izeneko dokumentala egin duzue. Zer da askoz gehiagori, Karmele? Askoz gehiago horretan sartzen da, mugimendu bat, bertso mugimendu bat, herrian, antolatzeko aukera eman ziena pertsona jakin batzui. Eta, gero bertsolari askoren lehenengo plaza edo, aukera bat izan zen ez da, batez ere herriko bertsolari entzat. Baina guztiak gaurko programan sartzen ditugun. Miren Artetxek irabazi zuen Baigorriko finala itzinekoa 551 kakotx 5 punturekin. Modu honetan, urtarrilaren 31an Doniban Eloitzunen egingo den finalerako zuzeneko txartela eskuratu zuen bertsolari hendaiarrak. Mizel Arno saltzailea zira. Aira dendara sartu behi zauzu eta Arno guzien jastatzea galegin dauzu. 5. basoa zerbitzatu behirako zu, baina airak ez dauzu oino botoilarik erosi. Lehen basoa ustu, ta bigarren ahar, Kriston buruko mina, ukainduzu bihar, mozkortzen ari zira, gainera sutagar, egun irulegiko
mastizainen bizkar egun irulegiko, mastizainen bizkar. Zure aholku bila, zuzendu natzaizu, baina zerbait saltzeko, ez baitzara gaizu, pixkat angustiatua, edo zira aizu, hartu zazu pixka bat, ongi ginen zaizu, hartu zazu pixka bat, ongi ginen zaizu. Gure lekuan bada, bai edatekoa, tanik ez dut eginen, ez zure petoa. Mil esker Arno hori, ez dut gustukoa, bakarrik edaten dut nik bordelekoa, bakarrik edaten dut nik bordelekoa. Bordelekoak hartzen, nolako bordela, zure tonua egin, zai pixkat krudela. Lasaini nahi zuretzat, kliente fidela, jakin familiakoak etortzen direla, jakin familiakoak etortzen direla. Egia ari dela, bestean itzen gisan, 30 euro, prezioa ezin jasan. Bainan soin patarretan egiten dutelan, beraz otoi prezioari etzazuka asuman, beraz otoi prezioari etzazuka asuman. Ekologia bla bla, nik ere nuke nahi, jakin nere otio dela, batxit ibar garai. Berak ez dit saltzen ta, beti baina gozai, baina berak saldua ez duzu hemen ai, baina berak saldua ez duzu hemen ai. Duela hilabete inguru atera zen berria. Antza NASAren Osiris Rex misio espazialak Benu asteroidearen lagin batean azukrea aurkitu du. Hori omen da bizitza estralurtarra existitu dadin baldintzetako bat. Zuek estralurtarrak zarete, eta gero eta gertuago ikusten duzue gizakia hurbiltzen. Ja ez dakizuen on ezkutatu. Gizakiak aztea baitu derrigorra, eta ilargiraino ze bide zidorra. Niri iruditzen zait kontrario gogorra, zuk aztu zenuen ta eurek topau horra. Zure kafesnearen azukre koskorra. Aztu egin zitzaidan pentsa ze delitu, ta egan datozkigu 100 eta piku. Gizaki lurtar hoiek ezin entenditu, azukre aurkitzeak erakarri ditu,
ta oraindik txokolatea ez dute aurkitu. Espezie egoskor ez horren barea, antena satelite internet sarea, aspaldidanik daude zerurantza bea, naizta leku hau izan airerik gabea, beraiek iristea da grabedadea. Putin Rusiak badauka zientzia, Li Jinping delakoak haze pazientzia, Kim Jong-un ere badata kontundentzia, Trump izeneko hori nasakin etxia, ez da ona heltzen oien inteligentzia. Gogorrak dauzkate bai bekaina azala, baina txikiak dira berez aziala. Eta txatarra hutsa nabe espaziala, lur koskor horretantxe bueltan dabiltzala, planeta betirako balitza bezala. Ona iritsi aurretik aibaietza maitu, euren espazio naita estralurtar aipu, hain dira motz, hain tonto, hain faltsu, hain kaiku, guko bedegu hoien konturik ezaitu, eta lurtaren filmak egiten jarraitu. Karmele eta Kaiska, Oiartzungo bertso astea esan eta zuei ze etortzen zaizue burura, ze mugitzen zaizue barruan? Bueno, niri bi bertso aste oso desberdin etortzen zaizkit, ez? Dokumentala grabatu aurretik eta honekin lanian hasi aurretik, niretzat bertso astea zen, gure garaian edo gu antolatzen hasi ginenean ezagutu genuen bertso aste hori, ez? Behar bada jende gutxiokin, zerbait xumeagoa, eta, orain indegun lan guzti honen ondoren, beste bertso aste bat ere etortzen zaitezta, ezagutu ez nun bertso aste bat, jendetsuagoa eta ekitaldi askoz oparoagoekin. Lehenengo bertso astia 82an ingenun. Guk bertso afizioa Oiartzunen bagenun, hasi ginean finalistak, 8 finalistak eta hola kartzen, 8 bertsolaiekin eta hola, eta Madalen Soro bete egiten zen, Lepoño bete egiten zen. Eta gai jartzen ni hone haitzen izan, eta ikasten hain nintzen gaina, gai nola jarri, bate galdetut beste jarri, eta hola izan duzen, garai hartan arrakasta handia zuen bertso astiak. Eta zergatik hasi zineten antolatzen edo ze behar bete nahi zenuten? Oiartzungo bertsolaiak genituen Michelena, Kosme eta Lexoti, hola ofizialik izateko Uztapide Oiartzunen bizizena, eta hoik bagenituen, bino guk lehenoztik muitzen hasi ginen, bertso asteak eta bino lehenoztik muitzen hasi ginen, Oiartzunen halago bertsotan haitzen menduk eta halago haitzen omenduk, eta orduan hoien ajon, hoiri altzen bezala konbentzitu etortzeko, eta txapelketa moduko bat ugaldetxo ningen ongi, Oiartzunen ebai, Don Manuel Lekun izenak inta. Orduan, haiginean arrastratzen pixkat, gure bertsolaritza, Oiartzunen bagenula jendia eta muitu nahien. Eta gio, bertso hastian, jakartzen genitun, orduan garaia hartako 8 bertsolai gobenak. Zuek pertsona baten, pertsona beraren bi aldezarete, zuamets baikorra zara, eta sinesten duzu
etorkizuna izan daitekela justoa eta ederra. Eta zu Joanes etzipenak jota zaude telebistari begira, hau da, pertsona horren etzipena zara, eta uste duzu etorkizuna nahiko gaitz datorrela. Urte berria beti izaten da positiboentzat mauka. Baina atzoara Ego Amerikan entzun ziren zenbait zaunka. Trump ikusten dut munduko kapo, naiz guk ez genuen auta. Baina bastante zarra daia eta itxura honik ez dauka. Eta munduan ikusten dut zoritxarrez mutututa. Zuk positibo ikusten duzu, itxaropena duzuta. Trump Amerikan omen dagola, aspaldiontan zartuta. Frankok bezala utziko du hark, guztia ongi lotuta. Baina Joanes globo guztiek lur bat badute ondoan. Lurra jo eta gauza konpontzen hasi ohi dira behingoan. Gauzak gelditzen direnean ja traeza ezin okerragoan. Ta mundu hau ja askozaz ere okerrago ezin da joan. Mundu hau askoz okerragoia, joatea zaila dela. Pentsatzen duzu baina hori da, ustez engaino itzela. Albiste hauek ikusten dira urrun baleude bezala, baina uste dut gugana ere ailegatuko direla. Banai baduzu zabaldu bista Trumpetik eta Putina. Edo Abascal, edo ta Feijot, edo zein fascisten grina. Pentsatzen dute ni naiz nagusi, ni naiz mendera ezina. Hain zuzen ere Julio Cesarrek pentsatzen zuen berdina. Julio Cesarrek pentsatzen zuna, pentsatuz jende andana. Baina hemen ere ultra eskuinak gogor egiten du lana. Naiz eta Cesar bai bota zuten eta bukatu zen drama. Nik zalantza dut hemen nork nori sartuko dion labana. Itxas bazterreko ondartza bateko zaindariak zirezte biak, uda betean. Arratsalde osoa iraganduzue turistei erne ibiltzeko agindua emaiten. Beste behin ere, eskua altxa eta laguntza eskean ari zauzue bat uhain artetik. Atzo gauean uhain artean, ere turista
turista bat bazen, bi palma hartu, xistua hartu, eta egun ere goazen. Udasia aintzin ibili gira, gaia hainbestetan lantzen, gure kostetan prebentzioak ez du ongi funtzionatzen. Endaiarra naiz ez dut garatu turistekiko gupida, bokazioa duzuzuk aldiz, ta salbatzeko desira. Baina begira, begia gorri burua urdin begira, nere iduriko bere lagunei kuku egiten ari da. Postu gainetik untxa ikusten, dira kuku nabariak. Azken astetan laguntza deiak, nola diren ugariak, kremarik gabe uain ahtera, taien ambizio handiak, endaialdean beti txajenak, baititugu surflariak. Neopreno beltz oiekin dena dugu pinguinoz beteta, ta bat salbatzen tenore hontan, orain naia zertan neka. Ni hemen nago zu joan zaitzez nahi baduzu bere seka, orain txepiztu berri dute eta gaurko lehen zigarreta. Eta Girizia elkarteak ze paper izan du Oiartzungo bertsogintzan? Guk Girizilare orduan sortu genuen, gure bilerak eta iteko, eta etzen bertsolaritza bakarra gaineko gauz gehiore bazin, pelotak diala eta bizikletak eta mendizaliak eta bazien, eta guk bertsolaritza saila hartu genuen. Nola gogua baganakan lanean hasteko, 81 antolatu genuen matxinien omenaldi jare bai, lepoño bete genuen. Madalen Soro, Gio San Estebanatan ere bertsolaiak antolatzia Girizilei usten zioten, eta hoi izan du da bertsolaitzai bultzatzeko. Giriziak izan du, zer ikusia, baina kaixkak ere bai, Karmele, zein da kaixka Oiartzungo bertsogintzan? Girizia elkarte bada, baina elkarte hori pertsonek muitzen dute ez da. Eta uste dut bertso hastian bazeudela, motorra edo zian pertsona jakin batzuk, zoritxarrez batzuk ja ez daude ez, baina gakuak izan dienak, hoi dana martxan jartzeko gogua eukidutenak, isil-isilik lana egiten egon dienak urtez urte ez da. Eta hortan uste dut, izugarrizko lana intzula, bai bertso hastia beha antolatzen, baina orokorrian herrian bertsolaritza muitzen, lesan duna ez da, bertsolariak biltzen, plaza bat ematen, uste dut jende askontzat gakua izan zala behakindako lana. Eta historia asko zituen kontatzeko zein da zure kutxunena? Historia izugarri, nik disfrutatu dut asko, argazki bakoitzan atzian kontatu zezaken guzti hori ez, eta pentsatzen dut historia asko gelditu dela kontatu gabe. Baina, bat aukeratzekotan igual aukeratuko nuke matxinen omenaldiko bideoan historioa, ez? Omenaldia bera nola izan zen oso berezia, ze lortu zuten, zenba jende hurbiltzia lortu zuten, eta hor gero matxinen omenaldiko bideo horrekin gertatu zena, ez zutela erosi, gero matxini lintzala, hor bada oso historio
berezi bat, nire ustez, niretzat erabat ez ezaguna zena, eta, bueno, uste dut horrekin gelditzen nazela, ze asko ikasi dut, prozesu honetan. Bueno, gure herrian asko maite dugu poteoa, eta bereziki garaiotan, baina gero kontuak etortzen dira kontuak egiterako orduan. Zuek kuadrilla berekoak zarete, eta zuk alaia beti eramaten duzu diru justua, eta beti joaten zara korrika zure ordaintzera, ez sentimo bat gehiago ez gutxiago, zurea, eta listo. Eta zuk sustrai, besteek hirukoitza kobratzen duzu, irabazten duzu, baina beti zarazkena ronda ateratzeko. Ematen dut txartela itzatzi egiten zaizula diru zorroan. Eta zuk Aitor beti esaten duzu gauza bera. Ea noizbait botea jartzen duzuen, baina beti eskatzen dituzu garagardo artisauak eta ekologikoak. Lagunak omen gara, ola omen da berez, gara gardoz betetzen gara gero lerdez. Nik ez daukat zorrikan dena dut interes, xur-xurra enaiz baina tuntuna ere ez, xur-xurra enaiz baina tuntuna ere ez. Ez pentsa urteekin, xurra denik xurtzen, ez dut ordaintzen baina, nik ez dut lapurtzen. Psikologoak esan oi baitit hain zuzen, utzi behar diedala besteei laguntzen, utzi behar diedala besteei laguntzen. Ni nere zerbezara, nere aparretara, arek berea tapa, ordaindu dut jada. Ta honek ez du ordaindu nahi, zertarako daba. Hau ez da poteo bat, hipoteka bat da. Hau ez da poteo bat, hipoteka bat da. Bakoitzak bere akats, ta bere bertutenik titia ematen dut gantz eta azukre. Nire bizitza eskas, triste honen truke, 0-0 edateak gratis behar luke, 0-0 edateak gratis behar luke. Jarri didazuenez, xurraren fama, azalduko dizuet, zein den nere plana. Eskatzen dut zerbeza, edo patxarana, ta 0-0 danik, ordaintzen dudana, ta 0-0 danik, ordaintzen dudana. Banik asetzearen tripa edo estea, azken zerbeza beltz bat, da nere eskea. Ta 0-0 hori hobe bere iztea, atera horri 0 bat, ta honi bestea. Atera horri 0 bat, ta honi bestea. Miren, ikasketak utzi eta urte sabatiko hartzea erabaki duzu. Azken aldian, egunero heldu zauzu Elisabet zure burasoa, aurkitu dituen lan eskaintzen aurkeztera. Utsa eta deusez dira nire lan baldintzak,
Taraze tortura dakarren bizitzak, ez duzu ulertzen edo ulertu nahi behintzat, zerra nahi duen ama sabatiko hitzak, zerra nahi duen ama sabatiko hitzak. Medikuntzari egin diozuzuk kale, anunzioak baditut zenbait hori ale, otai onak ezazu bederen hau ale, ongi ikusten zaitut bertso erakasle, ongi ikusten zaitut bertso erakasle. Ez dut erakatsi nahi, ni txarra izan da, egon nahi dut ganberan oean etzan da, bainan aldiro zatoz atea jozdan ba, ama zuen zutea ere aski landa, ama zuen zutea ere aski landa. Beraz ni entzutea, zauzu hain afrusa, bainan sosik ez duzu, eten zauzu kruza. Balira japonera naizinuke luza, bainan neon ez da bizi hemen bezain untxa, bainan neon ez da bizi hemen bezain untxa. Naiz zurekin sufritzen dudanik aldizka, urte sabatikoa egin dut erdizka, baina begirazazu jarri nigan bista, alabautakoa duzu talaba artista, alabautakoa duzu talaba artista. Bai alabak maite du betitik ahtea, ta Erasmus horrekin aze debatea, ta pasatzen bazauzu ipien kaldea, beti zabalik duzu etxeko atea, beti zabalik zaduzu etxeko atea. Bueno, zuek badakigu zer den true crime? True crime. Bai, gutxi gora bera, bueno. Bada nahiko modan dagoen genero literario esan behar nuen, bueno, ez dakit literarioa den, baina bada genero bat narratzen dituenak egiazko krimenak, hilketak, eta eman zen investigazioa. Eta zu, Aitor, azken aldian oso kezkatuta zeunden, aginekin ikusten zenuelako oso triste, eta oso kezkatuta lanarekin, eta gero lo egin ezin da, baina orain are kezkatuago zaude, ze hasi da entzuten podcastak eta true crimekoak, eta ikusten duzu oso alai, oso ondo egiten duela lo, posik dagoela, eta lanetik bota dute eta ala ere posik dago, eta Zukaldera joan zara eta Irribarretzu dago agin, entzuten Massachusettsen gertatutako hilketa baten investigazioa. Ara eman diozu buelta azkenean, ara eman diozu buelta azkenean, baina orain zeo zer ez dago lenean zeure barnean. Beldurtu egiten naiz pozik zaudenean. Lehen nagusi baitziran nere angustiak,
Lehen nagusi baitziran nere angustiak, berriz diztira egin digu eguzkiak, begi bustiak, eta konpondu ditut arazo guztiak. Balenago zen euskan beldurrak gainezka, balenago zen euskan beldurrak gainezka, orain dena da parreta, dena da festa, hau nere kezka. Ideia bilatzera ibiliko ez da. Zure adimen hori ez dugu justua, zure adimen hori ez dugu justua, azkar bukatu bai izan nere disgustua eta gustua. Urrengo novela da neri buruzkoa. Beraz dijoaz hori letratan jartzera, beraz dijoaz hori letratan jartzera, krimenaren zalea bistan den antzera, ta gero zera, odol tanta batekin mareatzen zera. Behin mareatu nintzan aitor itxu-itxun, behin mareatu nintzan aitor itxu-itxun, baino novela hori baita eginkizun, ta gure pixun. Parte hartu nahi dezun, galdetu nahi nizun. Aukezka sukaldean etorri zaidana, aukezka sukaldean etorri zaidana, turmisean pasatu behar dizut dana, gaur pure jana, utzi zazu zardeska eta utzi labana. Hori ez da horrela aitor tira-tira, hori ez da horrela aitor tira-tira, ta etzatez beldurtu, ez joan urrutira, dena hori da, trukoa esango dizut, baino belarrira. Nondik etorri zen Oiartzungo bertso asteari buruzko dokumental bat egiteko ideia? Bueno, ideia etorri zen behar batetik, argazki zahar pila bat zeuden, ez? Bertso astean inguruko argazki pila bat, baina guztiak albunetan zeuden. Orduan, lehenengo etorri zen horiek digitalizatzeko beharra edo, eta berekin hitz egiten nunean konturatu nintzen, argazki horiek garrantzitsuak zirela, baina askoz garrantzitsuagoa zela argazki horien inguruan, kaskak kasu honetan kontatzen zuen guzti hori, ezta? Orduan, bai modu batian sentitu nula beharra, hoi gordi inbertzela, ezta? Hoi jaso inbertzela. Eta gero Oiartzungo udalan diru laguntza bati esker, lortu genuen, dokumental xume bat iteko aukera ikusi genula, eta, hortik lortu genuen itia. Eta nola hasten da bat, hainbesteko artxiboarekin lanean? Laguntza, edo aholkua eskatu nion kasu honetan Eneko Salaberriai, Oiartzuar eta lagunai. Eta hasiera batean, bai eskaneatzeko makina bera eta jarraibide batzuk eman zizkian, beak nola ingo luken. Eta hortxe, albunez albun hasi, ez dakit 2-3 hartzen genitun aldiro, artxiboan, udaletxeko artxiboan daude, nik horiek digitalizatzen ditun, eta gero, kasu honetan kaskak, argazki bakoitzan inguruan jartzen zuen, ez? Zenbakia jartzen genion argazki bakoitzai,
Eta, bueno, 283 eta berak jartzen zuen, zein zian, non zeuden, ze saio zan, eta, bueno, guzti hori, ez da, hola 4.000 argazki arte. Eta argazki horiek ikusita, zuri zer mugitzen zitzaizun barruan? Lehendabiziko nire pelagia, nola aldatu den. Da ez, oroimen asko, jaialdi bakotxan oroimenak eta zeak biltzen genitun. Eske, urtero bertso aste bat antolatziak lana handia du, Eta pentsatu gai jartzie bakarran 8 finalisto iri nahi guaztela, minogio bertso paper lehiaketak dila, eta gaztien jaialdia dila, Eta hainbeste materialekin, hainbeste kontakizunekin, nola erabakitzen da zer sartu eta zer ez? Bueno, berez ja badaude historio batzuk oso bereziak dianak, ez? Uztapideren historio hau, beretzat ere, oso berezia da, matxinena. Bueno, badaude batzuk bereziak dienak, gero eduki duten eraginagatik edo, eta horiek oso argi. Eta bestiak uste, subjektibotasun osoz, guri gehien gustatzen zaizkigunak edo iruditzen zaizkigunak aldarriak izan dienak, ezta, historia horretan. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diegu zein den euren bertsoaldi kutxuna, zuena zein da? Egaina eta Peñagari Kanok 86an, finalian kantatu zituzten bertso batzuk, eta horre, ze ikusia izan du genulako, orduan aitzen ginean, antolakentzan zilak jartzen, eszenaiu jartzen, eta denin, eta gio gai jartze sailan ere lan egiten genuen. Eta orduan, txapelketa hortan, lehendabizi egiten genituen gaia dena bildu, gio geak biltzen ginean nomate, eta orduan bakotxe bere gaiak jartzen zituen mailan gainean, eta hasten ginean pixkat denan gustoko gaiak izateko modu eta egiten. Eta orduan, nik oihartzundik beste 2 laun ere eman itun, Jose Maibainketa eta Juan Jose Mitxelen Otsua, eta Juan Jose Otsuak eamantzun gai bat esaten zuana, bat atera da gabian parrandan eta zurruta puxkatin eta etxea jon, eta Andrian hoien sartu berren, anaian onduan sartu da. Horregua botazun, eta gioan ikusten eginela nik ondot izan egon, eta anaian onduan sartu berren, amonan onduan sartzen badugu, eta eta hola gelditu zen gaia. Eta guk ez genuen jakiten zeinei tokatuko zitzaion gaia eta Egaina eta Peñagarikano izan duzian. Eta, nahi gustatzen daun saio bat izan duzen. Neri txikitatik asko gustatu izan zaizkit, Lazkao Txikik ispiluari kantatzen dizkio bertso famatu horiek, ez da? Eta gerora, Kaxkakin hitz egiten eta dokumentala grabatzen ari ginela, beak kontatua, objektua ematearen, gaia jartzeko modu hori, beraiek hasi zutela, ez da? Eta, orduan, oraindik berezi gaua. Ongiru ditzen bazaizue gaur, Lazkao Txikirenak entzungo ditugu. Oso ispilu eder polipat, dirate aurrera ekarri. Eman duena jakingo zuen mutil zarronen berri. Gaztedan arte hau izaten da, gazte guztien pozkarri. Sartutakoan ez da behiratzen, gaztetan oin bezin sarri. Beti indajean da ahazakeria, ta indartzen ari da, hori da egia. Zaurian sartzen dute, askotan eria. Azken aldian dugu alta gehiagia.
koloreak pertsona baldintzatzen aldu. Hori ez dela ola, nahi nuke azaldu, sarri nahiko nuke, nere bista galdu, ta kolore oroko bandera zabaldu. Gaur ukanduzu, sekulan egin ez dauzuten aitortza edo errekonozimendua. Betagamera joaiten nintzen, lehen aspaldi eskolara, ez dut antzia gure aitaren, agur Mariaren karga. Erakasleak bortitzak ziren, zabaltzen zuten ikara, oroitzen ditut haien golpeak, eta zenbait ostikada, oroitzen ditut mutil gazteak, eramaiten ganbarara, urteak pasa dira geroztik, bainan asegeniz ara, naizta pasatu diren geroztik, iruzpalau amarkada, ezkuntza bortitz deitze, ezkuntza zorrotz deitzen zen bainan, hori bortizkeria da, larai, larai, hori bortizkeria da. Epaitegira joan gira egun, hiru lau biktima pare, eta aitortza ukan dezagun, egina diegu galde. Eta emana dute gaurkoan, normalena da alare, bortizkeriak ezin du izan, mundu untan jaunta jabe, naiz betajamen gertatu zena, izan zen biziki grabe, oraindik bada mundu honetan, horren beste bakardade, sufritzen duen aurroren dako, ezin niz egon erabe, betarram ainitz bada gaur egun, oraindik salatu gabe, larai, larai, oraindik salatu gabe.
Urtarrilaren 31an egingo da Xilabaren finala Donibane Loitzuneko Jaialai pilotalekuan. Saioa arratsaldeko 5etan hasiko da eta sarrerak salgai daude bertsosarrerak.eus atarian. Xilabari buruzko informazio guztia berriz bertsozale.eus atarian duzue. Fundiziotik natorta sasia erretzera noa. Medikuak ziste. Hirian duzue kabinetea. Barnekaleko egi txipi batean lan egiteko proposamena ukan duzue. Misel onartzeko prest zira. Miren zu dudan zira. Ez digu deia egin, oino erretretak, barnekaldean egin nahi ditut errezetak. Ta betiko antzi Baionako kezkak, karrikako jendeak, hain jende inketak, ta Baiona sartzeko autometaketa. Ta herri txikietan bakearen jabe, denak auzota denak biziz parez pare, estresik ez da lasai, ta egunak bare, irian aski ongi bizi naiz alare, pazienteak sobera ezagutu gabe. Ez duzu gelditu nahi, pazientei begira, nahi duzu pasaia bat, iduri firfira, bainan sendatzea da guzien desira, ta hobeki ezagutuz pazienteak tira, behar bada hobeki sendatuko dira. Baina batzuen pena, besteen tristura, aineren erabeak jaten aldiguba. Irian sartzen dira kontsulta barrura, baina txeko 6etan ezartzen dut muga, atea etxi eta lana bukatu da. Egoista puntu hau, zaut ezin jasana, jakin banka aldude, taure pelen bahna, badirela pertsona, ta jende andana, ta aldatzen baduzu, zure bizi plana, jakintzazu badela biendako lana. Bai mediku eskasia, bada aski krisi, ta herrietara ez da nahikoa iritsi, naiz ez diodan guziz nire atea itxi, barkatu erabaki behar dut lehen bizi, mediku ona izan
ala ongi bizi. Zuek gustora geratu zarete dokumentalaren emaitzarekin? Bueno, ni bai, ikusita gaina hasieran ze zail ikusten nun dokumental bat grabatzea iristea eta guztioi, bain ikustia, behintzat, historio horiek, argazki horiek, kontakizun hori jasota daola, niretzat sekulako poza eta... Bai, ni guztua gelditu naz. Beti gainea gustatu izan du zait, bertsoazteekin bezala, ez? Homeste albuna eta esku programa eta kartelak eta jasotxugun bezala, uain Karmele egin duen lan haure beste lan bat gehiago da. Oiartzungo bertsola izan artxiboetako edo behan esku geldituko da gueri ez digu asko gelditzen hemen. Eta ikusi dutenek, ze esan dizuete? Askorentzat, batez ere, garaioi bizitu zuten pertsonentzat oso hunkigarria izan dela, ez da? Erabat aztutako garai bat, edo, oso urruti gelditzen zitzaien garai bat, eta modu batean giro horretara bueltatzea oso hunkigarria. Eta aldiz, garai hori ezagutu ez zuten beste pertsona askorentzat, sekulako deskubrimendua, ez da? Bertsoastea bukatu zen, baina gaur egun Oiartzunen bertsolaritzak ze presentzia du. Ikusi genuen egokiagoa izan zitekela saio horiek urtean zehar banatzia, ez da? 4-5 saio itia, baino denboran ere banatuta dango zianak herria ere ez saturatzeko, ez da? Esango nuke gaur egun oso disiplina desberdinetan ere bertsolaritzan presentzia badaola. Ez dala, garai batian, holtza baten gainean kantatzen zen, eta listo, ez da? Gaur egun dazkagu, bertso antzerkiak, formatu desberdinetako saio experimental eta berezi asko. Orduan, saiatzen geha Oiartzunen ere, guzti hortatik pixkat ematen, herritar guztien gana iristen saiatzen geha. Karmele eta Kaixka, eskerrik asko gaur, tarte hau hitzetik hortzerari egiteagatik eta laster arte. Eskerrik asko zueri. Serixo jartu gara bertsuak oso ondo egin dula, baina zela ez garen jarten. Harin egiteko beti, harin, ze beti enroietan gara. Pentsatzeko amaiera, hori da, azken puntua. Eta ez preocupetatako urtetan da, eta aurrera. Gai nagusia jarri behar da amaieran, eta gero egiten duzu beste guztia. Eta kostatzen da, Kostatzen da. Baina behin hartuta, eta gero lasai botatzea. Eta beldurri gabe izatea hor zorrotza perfekzioarekin. Hasieran bukaria pentsadeko, rimak eta horrekin saiaketako. Hornaria kantaiako. Hori da, eta ez blokeeteko jarraiketako pentsaiten horreko. Bertso irakasaren egola ez da bortxazte gesa. Ja. Biadra divertitu bertsolariak, baina... Ni baruzu bertxotan. Bai. Beti ditu gauzak motel orduan beti dago. Claro, eta altu. Eta altu dago. Altu segurtasunez. Poliki abesteko. Poliki. Begiratzeko horra. Abesten zaudenean ez duzu pentsatzen hainbeste, gero... igual badakizu egin behar duzula, baina abesterakoan ez da pentsatzen begiratu behar dut aurrera, edo altuago, edo lasaiago. Eta ez memorizatzea gehiegi. Duzunean bota. Hurrengo bertso eskolan, digo, a ver si hacían aroak aurreko astean, tal. Saiatuko naiz. Pero, momentuan ez. Jarten bagaela bakigula bertzuak ite baina, zelestun jarten gara hori bortxa. Urte den biango esan. Bat bez. Duela 30 bat urte, bertso eskolan hasita zer, jolas hutsa zen ura guretzat, ezin zen izan beste zer. Gerora utzi joan itzuli ibili eskuinta ezker, baina hemen gira gazte eta zarrak so egin ze plaza eder. Hasi zirenei, iraundutenei, ta etorri direnei esker.
hasi zirenei, iraundutenei, ta etorri direnei esker.